Erretretaren erreformarekin piztu duen sutea itzali nahi du Frantziako gobernuak. Su horri gasolina botazion joan den astean erreforma parlamentuaren botorik gabe onartzeak manifestazioak auspotu baitzituen, haserreak ordura arte oso bakan ikusitako istiluak areagotu baitzituen eta berriro piztu baitzen poliziaren erantzun bortitzari buruzko polemika. Giroa baretu bere bakardadetik atera eta ekimen politikoa berreskuratu nahian, Emmanuel Macron presidenteak bi enkargu eman dizkio Elisabeth Borne lehen ministroari. Alderdi politikoekin bilera sorta bat egitea nahi du, geratzen den 4 urteko legealdian zenbait gairen inguruan gehiengoak sortu ahal izateko. Sindikatuekin ere batzartzeko agindua jaso du Bornek, baina ez erretetaren erreformari buruz hitz egiteko. Gai hori itxitzat jotzen baitu zentsura mozioak ozta gainditu ondoren. Gobernuak enpleguari buruz hitz egin nahi du sindikatuekin, baina horiek ordea ez dute pentsioen gaia alboan utzi nahi eta erreformaren aurkako 10. protesta egunera deitu dute gaurko. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unean. Alderdiei eta sindikatuei promes egin zien Bornek asteburuan. Ez du berriro erabiliko Frantziako Konstituzioaren 49.3 artikulua, zeinak aukera ematen baitu legegai bat botorik gabe onartzeko. Salbuespen bat aipatu du alere aurrekontuekin estuki lotutako kontu bat izatea. Hau da, aurrerantzean legegai bat baldin badago, negoziatutakoa izango da. Krisi soziala eta politikoa sortu du pentsio erreformak. Gainera, erreforma parlamentuaren bozketarik gabe onartzea 49.3 dekretu erabilita manifestazioak auspotu ditu. Sindikatuen, oposizioaren eta herritarren haserrea areagotu da eta kesak kaleratera dituzte. Istiluak egon dira egunotan eta berriro piztu da halaber poliziaren erantzun bortitzari buruzko polemika. Tentsioak maila altuetan jarraitzen du eta aldi berean presidentea ospea galtzen ari da. RTL irratiak argitaratutako azken inkestaren arabera 6 puntu egin du bera, eta herritarren 28%ik soilik uste du bere ekintza positiboa dela. Egoera horrela, giroa baretu nahian Emmanuel Macron presidenteak bi agindu eman dizkio Elisabeth Borne lehen ministroari. Batetik, alderdi politikoekin batzarrak egitea nahi du. Zehazki geratzen den 4 urteko legealdian bere bakardetik atera eta ekimen politikoa berreskuratzeko. Bestetik, sindikatuekin ere biltzeko esan dio, baina ez pentsio erreformari buruz hitz egiteko. Gai hori itxitzat jotzen baitu zentsura mozioak gainditu ondoren. Gobernuak erosahalmenari, enpleguari eta zerbitzu publikoari buruz hitz egin nahi du sindikatuekin. Sindikatuak berriz ez daude amore emateko. Oraingoz ez dirudite presioa murrizteko prest daudenik, euren deialdia karrera ona izaten ari direla ikusita. Historian erregistratutako jende gehien mobilizatzen ari baitira. Urtarrian abiatu ziren protestak beste norabide bat hartu zuen frantses gobernuak 49.3 artikulua baliatu ondoren sektore berriak eta molde berriak azaldu dira geroztik kaleetan. Giro nahasia erretreten erreformaen aurkako 10. mobilizazio eguna deitu dute astearte honetan sindikatuek. Bestadetik Ipar Euskal Herrian garela protestak izpiden, etxebizitza eskubidearen alde mobilizatuko dira apirilaren batean Baionan modu honetan, herrien bizi plataformak legean, administrazioan eta zerga sisteman eragin nahi du. Ari berari helduta 2021ko azaroan 8.000 pertsona elkartu ziren adi. Etxeen eta lurren merkatu bortitza, espekulazioa da bilbere gisa, entzunaraz dezagun herriaren hitza, denon eskubidea da etxe bizitza.
bost ahalmen murritza, bigarren etxeentzat eskainirik giltza, herrian bizitzea da lehen balditza, denon eskubidea da etxe bizitza. Aurtengo Frantziako turraren lehen 3 etapek Euskal Herriaren zati bat zeharkatuko dutela aprobetxatu nahi du gure eskuk Euskal Herria nazio artean proiektatzeko. Lasterketa uztailaren batean hasiko da Bilbon eta Gasteiz, Donostia, Zornotza eta Baiona daude bere ibilbidean. Gure eskuk azaldu duenez Euskal Herri osora zabalduko den ekimen bat aurre ikusi dute. Bilbotik Baionaraino ikurrin uholdea ikusarazten nahi dute eta hainbat leku esanguratsutan airetik hartzeko moduko irudiak sortu. Horrez gain inoiz egin den ikurrinik erraldoiena egitea hartu dute helburu. Egun onda eskerrik asko. 2023ko Frantziako turra Euskal Herritik abiatuko da. Lehen 3 etapak bere osotasunean gure lurraldetan hasi eta amaituko dira. Lehena uztailaren batean Bilbon hasi eta bertan amaitu. Bigarrena ordea Gasteiztik Donostiara abiatuko da. Eta 3. Zornotzatik Baionara. Euskal Herritarrok turrari ongi etorria egingo diogu. Eta turrak duen nazioarteko oihartzuna baliatuko dugu Euskal Herria nazioartean proiektatzeko. Argi esateko, Europako txoko honetan, 7 lurraldez osatutako herri bat dagoela. Nortasun propioa duena. Europako hizkuntza zaharrenarekin bizi dana. Gaiz aldatuta berriz, gaurko egunarekin goizeko 10:00 identifikazio proba hasi dute Donostiako instrukzioko 2. epaitegian, Pasaiako sarraskian parte hartu zuten polizietako baten bat identifikatzen ahalegintzeko. Joseba Merinok du horren ardura, segadatik bizirik irten zen militante bakarra. Pasaiako emboscada, da beste pila bat. Eta memoria historikoarekin lotuta Arabako probintzia auzitegiak agindu du berriz zabaltzeko Badaia mendilerroan dagoen Ganaltoko gurutzaren eraisketari buruzko ikerketa. Ez ezagun batzuek bota zuten gurutzean joan den urteko ekainean, baina handik gutxira bizilagun talde batek bere tokira bueltatu zuen. Abogados Kristianos taldeak salaketa aurkeztu zuen, ondare erlijiosoaren aurkako erasoa zela argudiatuta, baina Gasteizko epaitegiak artxibatu egin zuen salaketa ura. Elkarte ultrakatolikoak helegitea jarri zuen erabaki horren aurkan, eta Arabako auzitegiak arrazoia eman dio orain, ikerketa abiatzeko agindu duen autoan jaso duenez, onartezina izan zen auzia artxibatzea inolako ikerketarik egin gabe.
Ordea Arabatik Nafarroara salto lurraldeko azken berria iso, Leire Martinez kazetaria dugu kameraren beste aldean. Kaixo, Leire. Kaixo, egunon, gaur toki lasaiago batera jaitsi gara Argaren ertzera, izan ere eguna nahiko zernatua da ere, orain izugarri goxo gaude guztitan. Eta hemendik zuei Iruñako azken berriak emateko asmoz. Primeran, Leire, eta hasteko orduan euskarari helduko diogu, izan ere hauteskundeen atarian Euskal Herrian euskarazek euskararen ofizialtasunaren gaia agenda politikoaren lehen lerroan txertatzea bultzatu nahi du. Bide horretan hainbat mobilizazio iragarri ditu, badugu xetasunik? Bai, Nafarroan euskararen ofizialtasuna onartuko duen euskararen lege berri bat aldarrikatzeko hainbat mobilizazio egingo ditu Euskal Herrian euskarazek Nafarroan. Gogora dezagun indarrean dagoen euskararen legeak zonifikazioa ezartzen duenak hizkuntza eskubideen zatiketa eta urraketa eragiten duela, eta oraindik 3 eremutan sailkatuta jarraitzen dugula Nafarroan. Eta hortaz, Nafar gehienen hizkuntza eskubideak ez dira bermatzen. Mobilizazio nagusia Iruñan izanen da, kapitalean maiatzaren 13an, baina aldez aurretik beste 3 mobilizazio ere eginen dira, bata izanen dira 3 mobilizazio zonifikatua dagoen toki bakoitzeko. Orduan, lehenbizikoa izanen da apirilaren 12an Bardeetan, bigarrena apirilaren 29an Igantzin, eta hirugarrena izanen da maiatzaren 6an Tafallan. Eta deialdiak, Euskaren Bueltako deialdiak horrela, Leire, bestaldetik, festa handia egin zen Iruñan iragan asteburuan, Iruñeko hiri gorputza ondare inmaterialeko kultur ondasun izendatu izana ospatzeko. Ez da, konta iguztu nolakoa izan zen, jai hori? Pues bai, ohikoa da Iruña larun batero besta giro hori izatea, besta giro horri gehitu zitzaion pasa larun batean, beste ospakizun bat, ez? Eta ateratziren kalera Iruñeko erraldoi eta kilikien konpartxak, karrikak busti zituzten kolorez, denak San Ferminak edo San Saturnino izango balitz bezala, eta hori guztia zehar, hori guztia izan zen, Iruña hiri gorputzeko ondare inmaterialeko kultur ondasun izendapenetako ospakizunen baitan. Urtarrilaren 28an Nafarroko gobernuak interes kulturaleko ondasun inmaterial izendatu zuen segizioa, eta, errandudan bezala, larun batean egin ziren besta ospakizunak, ekitaldi nagusia izan zen Nafarroko jauregiko lorategian eta udaletxeko plazan, baina milaka iruindar eta kanpotar bildu ziren karriketan konpartxarekin gozatuz. Iruñeko erraldoi eta kilikien konpartxak, karrikak musikaz eta kolorez busti zituen ezker eskuin larun batean ezoiko karrika dantzan. Goiz guztian zehar, festa koloretsuak hartu zuen Iruñeko hiria. Hiri gorputza ondare inmaterialeko kultur ondasun izendapena ospatzeko. Urtarriaren 28an Nafarroko gobernuak interes kulturaleko ondasun inmaterial izendatu zuen segizio horren ospakizun eta ikusgarritasun publikoko ekitaldi batean. Un paso más en la preservación de un patrimonio que seguirá perviviendo con el paso de los años si las instituciones y la sociedad seguimos aunando esfuerzos para su conservación y vitalidad, y para que siga siendo una herencia que dejamos a las siguientes generaciones, que parte de un sentimiento y de una manera de vivir en común lo que nos une. Ekitaldi nagusiak Nafarroako jauregiko lorategian eta udaletxeko plazan ospatu ziren. Ekitaldi nagusiak Nafarroako jauregiko lorategian eta udaletxeko plazan ospatu ziren. Eguraldia lagun, erraldoi,
Kiliki, musikari eta Duguna dantza taldeko dantzariak, iruindarrak karrikara aterarazi zituzten eta milaka izan ziren, egun berezi honekin gozatu zuten iruindar zein bisitariak. Primera Leire, honekin hemen utzi behar dugu konexioa, mila esker eta hurrengora arte. Zuei, aio! Eta gauzak horrela direla Nafarro aldean jarraian etxeko kontuei erreparatuko diegu. Izan ere, Hamaika Telebistak geltokia saioa estreinatuko du gaurko egunarekin gaueko 10:00. Ekonomia soziala, garapen jasangarria eta ekologia izango dira programa berriaren funtsezko ardatzak adi. Nondik gatozen begiratuz, nora joan nahi dugun jakiteko, ez? Horretarako gelditu egin beharra dago, hausnarketa espazio bat sortu beharra dago, eta hori da geltokia, ez? Geltokia da gelditu eta nora joan nahi dugun jakiteko eremua. Eta topaleku horretan gogoeta guzti horiek bildu nahi ditugu. Gizarte eredu bati begira, ze alternatibak daude? Eta horren inguruan gogoetak egitea. Ez gogoetak bakarrik, baizik eta gainera alternatibak erakutsiko ditugu, alegia gogoeta horietatik abiatuta, dauden praktika, egitasmo, proiektu guztiak ezagutuko ditugu, eta horren beharra dagolako hain zuzen ere egiten dugu programa hau. Hain justu saio berriaz gehiago jakiteko Aritz Gamboa Artzaina, eta geltokia saioko aurkezla dugu kameraren beste aldean, kaixo Aritz. Aupa, gaixo. Eguerdion, tira, aipatu dugunez gaur ikusiko du argia geltokia saioak berak gogotsu aurkitzen zara? Bai, gogoekin, importantea da ez, horrelako lehioak zabaltzea, eta gizarteari horrelako gogoetak egiten, laguntzeko bide hori irekitzea ez, eta horren parte izatea, noski grabaketa egun batzuk ja egin ditugu eta proiektu honi forma eman diogu ja dagoeneko, beraz ja ikusi dadila. Bai, ez da, hain zuzen ere, ekonomia soziala, garapen jasangarria eta ekologia izango dira programaren funtsezko ardatza. Konta iguzu gehiago saioaren xedeaz? Gogoeta espazio bat zabaltzea da helburu nagusia, eta gogoeta espazio hori zabaltzen dugu gainera leku importante batean, ez? Iruñean, hain zuzen ere, elikadura buruk jabetza, efizientzia energetikoa, ekonomia sozial eta solidarioa sustatzeko, bultzatzeko erdigune bihurtu den geltoki zaharra edukiko dugu plato bezala, ez? Eta bertan gogoeta horiek egitea, hain zuzen ere, harimutur ezberdinetatik tiraka, gizarte ereduaren aldaketaren norabidean eman beharreko pauso ez, eta egiten ari diren ekimenez hitz egiteko xedea dugu. Eta horretarako, persona dexente pasako dira, hain zuzen ere gogoeta horien atzean dagoen lanketa horretan inplikatua dagoen jendea. Bai, ez da, eta formatuari dagokionez, aipatu zuez nola Iruñeko geltoki zarretik abiatuko zaren astero, eta hor solasaldi ezberdinak, erreportajeak, eta antzeko emango diezu bidean, nortzuk izango dituzu bide lagun, izan ere hor errezetak ere badira tarteko, ez da? Bai, sukaldaria eukiko dugu, geltokin bertan badakizue jatetxea badagoela, jatetxe zoragarria, eta bertan sukaldari ibiltzen den Koldo Gartzia izango dugu egunero errezeta bat prestatzen, ez? Errezeta horren barruan dijoazen mozkinak edo produktuak, bertan 0 kilometroan oinarritutako mozkinak izango dira, eta gainera geltokian ere eskuragarri egoten direnak, bertako dendan eskuragarri egoten direnak. Gainera, Koldo Gartziaz gain solasaldiak eukiko ditugu, eta solasaldi horietara gai ezberdinetan aditu edo parte diren personak hurbilduko zaizkigu, energiari dagokionez, mugikortasunari dagokionez, ekoizpen ereduei, jakien ekoizpen ereduei, baita konsumo harreman eredu ezberdinen inguruan dauden proiektuen personak eukiko ditugu, eta persona horiek izango dira gogoeta hauetan lagunduko dutenak, eta protagonista batzuk egongo dira zeinean oso importanteak diren hain zuzen ere kaleko jendea, kaleko galdeketak egingo dira, kale inkestak egingo dira, eta jasoko dugu kaleko jendea gai hauen inguruan dauzkan ikuspegi edo galdera, edo zalantza, edo ekarpenak. Beraz, protagonista asko egongo dira, nik besterik gabe
hau gidatuko dut ahaldudan neurrian noski badakizue ni hartzaia naizela berez, naizela aurkezle, izatez, baina bueno, ardiak gidatzen egiten duan lan horrek lagunduta agian programa hau gidatuko dut nola edo ala. Bai, ez da ziur primeran egin guzula gainera, beraz gaurkoan dugu lehen biziko saioaren estreinaldia, lehen saio honetan zerekin topatuko gara, ez zer aurreatzerik baldin baduzu? Bueno, lehenik eta behin, gonbidatuko zaituzte dana da, 10:00 badakizue, pantalla aurrean jarri eta saioa ikusteko, ez dut spoilerrik egingo, baina aurrerapen gisa esango dizuet oso proiektu interesgarria ezagutuko dugula, esne behiei lotutakoa. Famili batek bastan aldean martxan jarri duen proiektu bat, ekologia zainduz elikadura sortzeko proiektu bat. Eta hain zuzen ere, esne sektoreak pairatzen duen egoera larriaren aurrean alternatiba interesgarria denez, ekologiatik egiten diren ekoizpenak, alegia produktu ekologikoen inguruko ekoizpenei tiraka solaskide batzuk ere ukiko ditugu hortaz hitz egiten, beraz ez galduz, benetan askotan ez gara konturatzen inguruan ze realitate dauzkagun eta ze proiektu dauzkagun, norabide egokia nahi zuzen ere. Gaueko 10:00 esan bezala adi izango gara pantailetara, arrakastatxoa suerta dadila saioaritz, eskerrik asko eta hurrengora arte. Mil esker zuei eta badakizue, 10:00 aurrera asteartero badaukagula hitzordua eta zer pentsa emango digula hori seguru. Seguru, bai, hori da, hurrengora arte. Eta horrela, albiste honekin, saio berriaren albistearekin iritsi da gaurko gurean gaur magazinaren lehenbiziko atalaren bukaera. Laster gara bueltan eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko, ez zaitezte urruti joan. Badator Geltokia, saio berria 11 telebistara. Nondik datozen jakin beharra dugu, nora goazen jakiteko. Eta horregatik gaude hemen. Hain zuzen ere, Iruñeko Geltoki zaharrean. Hainbat gairen inguruan hausnartzeko. Ekonomia jasangarria, elikadura burujabetza, kontsumo arduratsua edo eta efizientzia energetikoa. Leku hau izan da landa eremua eta hiriburuaren arteko lotura, erdigune. Eta gaur egun hainbat proiektoren abiapuntu ere. Etorkizunari begira badaukagu zer hausnartu, ezta? Asteartero gaueko 10:00 aurrera Geltokian dugu hitzordua. Bertan solasaldiak, erreportaiak, kale inkestak eta Koldo Gartziaren errezeta goxoak edukiko ditugu zain. Beraz, badakizue, ez hutsik egin. Kaixo, gu Amuma taldea gara eta gutaz gehiago jakin nahi baduzue, Maldan bera bideoklipa entzungai eta ikusgai izango duzue Bizi Musika programan. Animatu ikustera. Dut kaletik goizean, ea bakardadetik egiten dudan alde. Parkeak jendez beteta gon beharrean, denak zaborrez beteta daude. Gauden zibilizazioan tantaka turismoaren txaku eskaparate. Ta bertakoak engantzau salbitxo dekoltan, buru altzagabe porno pagarte. Denbora ez da gelditzen erlojuaren tiktak, soinua egunero entzuten jendearen pausu errepikakor. Desberdintasunean sistema gaitu berdintzen, kale bazterretik nabil jendeari begira, begiak ari dira pantalla guztien bira ira. Ikusten da aurpegietan bila gorputza, denok arropa berdina. Nondako nortasuna, non geratu da izaera gura. Gizartea maldan berakoa izua ematen dit amaiera heldua. Nondago nortasuna, non geratu da izaera gura. Gizartea maldan berakoa izua ematen dit amaiera heldua. Aurrera jarraitzen ingurua begiratzen, gaua egin dela argiak hasita itzaltzen. Komertzio txikiak itxi dira tabernara noa 10:00 kontzertua zen. Talaudenetan aizel,
telonero bikainak baina ez da inorra gertu. Ze errespetu falta, urrengo enkanta, pogo erraldoi batean direnean elkarta. Egoismoan sartu naiz nire ideietan blai maiz dut. Pentsatu zeri ari naizen zai, mina ematen ditego era honek, besteak begiratuz ez naizala jekoteko gai. Banoa etxera korrika, oera bidean odika, pesimismoa josi baino lehen berbiaraztera makina. Idazteko, saiakera berri bat, baina amaiera beti da berdin. Nondako nortasuna nogeratu da, izaera hura. Gizartea mandamera doa izua, ematen dit amaiera heldu da. Nondako nortasuna nogeratu da, izaera hura. Gizartea mandamera doa izua, ematen dit amaiera heldu da. Nondako nortasuna nogeratu da, izaera hura. Gizartea mandamera doa izua, ematen dit amaiera heldu da. Nondako nortasuna nogeratu da, izaera hura. Gizartea mandamera doa izua, ematen dit amaiera heldu da. Bueno, kaixo, Peña, gudantza taldea gara. Eskerrik asko bizi musika saioari, gurekin kontatzeagatik. Hemen gaituzue gure azken singela aurkezten, 7 bala izenekoa, Lider Nandoren kolaborazioarekin. Eta bueno, zer esan, zerbait falta da esateko. Hori, eskerrik asko Amaika Telebistako ikusle guztiei, eta badakizue, bizi musika. Nola esan, egin dezakegu, iria lokatzen denean. Itzaletan ikusten gara gehiegi, baina gaur ez dakit zer egin. Mugitzen zaren inguruz teletatik, deseroso sentitzen naiz ni. Ezin dizut idatzi oraindik ez dut erantzun, ta zu guzti argi duzu. Autoak ta pistola lortu dituzu, aukera ezin dugu galdu. Mila baldintzen menpe bizi zara zu, zure beldurren esklabu. Polizia atzetik badatorkigu, arren atzera ezaditu. Ez gara bonitek lai, baina izango gara gai, batuak batu gaitu. Ere baikun errekai, esan zenidan noiz bai, ta orain ez zaitut entzu. Amabiterdiak pasata iritsi daguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko une, eta horretarako gaur dugu hemen gurekin Intza Gurutxaga, Euskal Herrian Euskarazteko kidea. Ondo etorri. Kaixo, egunon, eskerrik asko. Eta hasiko gara mobilizazio deialdi batzuei begira hizketan, izan ere Nafarroan Euskararen lege berria aldarrikatzeko hainbat mobilizazio iragarri dituztu ez, zein da helburua eta edo asmoa bera. Joan den abenduan 36 urte bete ziren Baskoentziaren legea, edo Euskararen Nafarroako legea onartu zela, eta lege hark Nafarroa garaiko lurraldea 3 zatitan bereizten du. Eremu euskaldunean, ez euskaldunean eta mistoan. Beraz, mobilizazio hauen helburua da aldarrikatzea euskara ofiziala izatea Nafarroa garai osoan, eta horretarako maiatzak 13rako mobilizazio nagusia 13an izango da, 12etan Iruñan, eta aurrez Baskoentziaren legeak bereizitako 3 eremuetako bakoitzean egingo ditugu mobilizazioak, eta lehenengoa Bardeetan izango da, eremu ez euskaldunean.
Izan ere, esan berri duzu nola, 36 urte bete dituen orain gutxi legeak berak, zer ondorio ekarri ditu ez, banaketa horrek Nafarroara? Lehen esan bezala, Nafarroa 3 zatitu du eta bertako nafartarren hizkuntza eskubideak urratu ditu. Ez dira errespetatzen, beraiek euskaraz hitz egiteko dituzten eskubideak. Ezin dute eskolan euskaraz hitz egin, euskaraz ikasi, eta administrazioarekin ere gauza bera gertatzen da. Gainerako lekuetan ere, ofiziala den lekuetan, askotan zailtasunak ditugu, eremu horietan oraindik eta gehiago. Bai, ez, gainera, 36 urte harin esaten dela ere ez da denolako kontua, eta lege bat 36 hainbestez urtez bere horretan jarraitzeak ez badu asko atzean, eta zergaitik ez zaio gura izan heldu instituzio politikoetatik. Bai, hor oinarrian nahi politikoa dago. Nahi politikorik ez badago, ez da aurrera pausorik emango. Pentsa, orain hilabete gutxi, Mainerun herritarrak eta udalak eskatuta, eremu ez euskaldunetik mistora igarotzeko eskaera egin zuten, eta Nafarroko parlamentuak atzera bota zuen. Beraz, pentsa, hori da aldaketa txiki bat kasu horretan ez gara ari, Nafarro osoan ofizialtasuna eskatzen baizik herri jakin batek aldaketa hori egitea, eta hortarako ere oztopoak daude. Beraz, nahi politikorik ez badago, ez da hori lortuko. Eta horregatik, mobilizazio hauek gure ustez garrantzitsuak dira, eta aldarrikapen hori egitea orain, justu hauteskunden atarian, legealdi hau izan dadin, behingoz ofizialtasuna lortzeko legealdia. Bai, ez, gainera hori kokatu duzue justo ez, maiatzaren 28-aren edo horra begira, uste duzu izango dela benetan ez, momentua horri heltzeko instituzioetatik? Dudarik gabe, momentua izan behar du. Baldintzak sortu behar dira, eta hain justu horretan gabiltzagu. Baldintzak sortu, agenda politikoan kokatu, eta behingoz alderdi politikoek gaiari heldu eta beharrezko aldaketa, kasu honetan ofizialtasuna, legez gauzatzea. Bai ez, eta gainera, aipatu zu ez, nola asmoa baden lurralde osoan ofizialki ez, Euskararen legea bera aplikatzea edo moldatzea eta berria egitea, eta hor, orain hartan, Maineru ere aipatu zu, politikariek, alderdi politikoek izan duten jarrera, zer balorazio egiten duzue? Azken 8 urtetan aldaketa politiko bat egon da, baina ofizialtasunaren aldarria ez da legez gauzatu. Beraien burua aurrerakoitzat hartu izan duten edo izendatu izan duten alderdi politikoek esan bezala ez dute gauzatu nahi hori. Beraz, lehen esan bezala, nahi politikoaren esku dago eta orain arte horrelakorik ez da egin, ez dute gauzatu. Bai ez, baina, aipatu Nafarroakoa, ia da EAEN ez, egoera badela xamurra norabait esatearen, hala ere, adin berdintxua edo ondioko handiagoa badu bertako Euskararen legeak, horren inguruan, zer hausnarketa egiten duzue? Bai, hori da, 1982an onartu zen, Euskal Autonomia Erkidegoko euskararen legea. Zuk esan bezala, Euskal Autonomia Erkidegoan euskarari dagokionez, egoera Nafarroa eta Ipar Euskal Herrian baino hobea da. Lege horrek ekarri ditu onura batzuk, baina garaiak aldatu diren bezala, bai egoera politikoa, bai soziolinguistikoa, lege horrek ere berrikuntzak behar ditu. Berrikuntzak behar ditu, bai Euskaldunon hizkuntza eskubideak bermatzeko eta baita ere euskararen ezagutza unibertsalizatzeko. Bai ez, baina justu, tokian toki ezberdina da euskararen egoera, hala ere azken urteetan eta kasik astero ere ikusten ditugu mobilizazioak han eta hemen ez. Agenda politikoan kokatzeko uste duzu badela hori nahikoa ematen da, ez? Euskal agenda politikoan sartzea protesten ondorioz, dela resistentziak sortzen dira. Gure ustez beharrezkoa da kalera irtetea eta horrelako aldarrikapenak egitea eta alderdi politikoek naiz herriak entzutea. Horrek adierazten du nahi bat badagoela, herritar talde batek babesten duen nahi bat, eta aldi berean horren jakitun direla alderdi politikoak. Guretzat ezinbestekoa da kalera irtetea. Ondoren agenda politikoan kokatzeko nahikoa ere ez da. Lehen esan bezala, beste nahi batzuk daudelako horren atzean, eta horretan ezpada eragiten ez da lortuko, baina guk uste dugu kalera irtetea ezinbestekoa dela, eta aldarri horiek egitea ere bai
isilik eta eskuak zeharkatuta geratzen bagara ez dugu lortuko ezer. Ez, gainera, aipatu ditu mobilizazioak tokian toki, ere, bada esaten duenik, ez, agian jendartea bera ez dagoela intsentsibilizatuta, ez, agian gure esparruan edo esaterako ez gu gaur Bilbon garela, EAeko jenda nola normalizatuago hartzen duen ez euskararen egoera bera, eta agian bai falta dela, ez, pultsu nazionala ikusita ez Ipar Euskal Herrian, eta Nafarroan gertatzen diren eskubide urraketak, horiek bideratu eta guztiok elkarrekin bat egiteko. Bai, egoerak desberdinak dira, Ipar Euskal Herrian, Nafarroan da Euskal Autonomia Erkidegoan. Baina ikusten ari gara azken aldian badagoela nahi bat eremu desberdinetatik eta leku desberdinetatik etorria azterketak euskaraz ekimena, hor dago ere bai Nafarroan, hain justu Gazte Euskaltzaren sareak joan den astean egindako hezkuntza euskaraz manifestazioak. Beraz, nahia badago, eta horrez gain, eragile desberdinek euskararen inguruan egiten duten diagnostiko ere berdina da. Beraz, abiapuntu bat badago, nahi bat ere badago, beraz, guk uste dugu badagoela nondik heldua eta nondik jarraitu ere bai. Tero aipatu zuez, Gazte Euskaltzalen sareak egin da komunikazio handiak, izan ere ez, azken urtean behintzat handienetarikoak euskararen maitan bai izan direla, azkena eskuntzaren bueltan, ez nola iristen diezue, Euskal Herrian euskarazetik egun horretan, Euskal Herriko hiriburuetan gailendu ziren aldarriei? Era bat adoz, era bat egiten dugu beraiekin, babesa ere, atxikipena ere eman genien sare sozialen bitartez, eta gutariko asko ere bertan izan ginen. Era bat adoz, Euskal Herrian hezkuntzak ere euskaraz izan behar du, eta hezkuntza gainera guretzat estrategikoa da. Euskal Herria berreuskalduntzeko prozesuan eta euskararen normalizazio prozesuan hezkuntzak bere biziko garrantzia du, beste hainbat arlorekin batera, baina argi dago horrek ere euskaraz izan behar duela, eta txikitatik hasi eta hezkuntza sistematik atera arte, euskaldunek euskaraz egiteko eta euskaraz ikasteko bermeak izan behar dituela. Baina horretaz aparte eta eskuntzari gero ez, eskuntza legearen bueltan ere berriro helduko diogu, baina manifestazioan ere euskararen edo euskarafobia bera ez normalizatzen ari dela ere salatu izan da. Ez horragian erakusle garbiena baditugu sententziak administrazio ezberdinetan eman direnak horren inguruan ez, edo nola erreparatzen diozue horri? Bai, azken aldian erabili izan den hitza izan da oldarraldi judiziala. Behin da berriz, bata bestearen atzetik datozen epaiak dira, argi eta garbi euskararen kontrakoak, eta euskara albo batera edo zapaltzea helburu duen hizkuntza politikak daude atzean. Hor ikusten duguna da, bai Espainiar da Frantziar konstituzioan menpe gauden bitartean, horrelako epaiak bata bestearen atzetik etorriko direla, eta gainera modu justifikatu batean. Beraz, alde horretatik, marko juridiko burujabe bat izatea guk ezinbesteko ikusten dugu, eta horren aldeko aldarria ere egiten dugu. Eta horri ez, nola heldu edo nola egin aurre horri ez, azken batean batzuetan ez, entzuten ditugu adierazpen batzuk instituzioen partetik, eta badirudi ez euskararen eta euskaldunen eskubideen aldekoak badirela, hala ere, gero hor talkan agertzen dira adierazpen horiek errealitatearekin. Bai, erantzun argi bat edukiko bagenuke eta egoki bat ziurrenik ez gineteke gaur gauden lekuan egongo, baina argi dagoena da euskaldunak ahaldundu egin behar garela eta horrelako epaiak eskubideen markoan kokatu behar ditugula. Alegia, horrelako epaiek euskaldunon hizkuntza eskubideen kontra egiten dute, eta herritarrek jakin behar dutena da, hori, eskubide urraketa bat dela egiten ari direna, legeak babestutako eskubide urraketa bat, baina guk uste dugu garrantzitsua dela ohartaraztea gutxienez, naiz eta aldaketak horrela ez ditugun, aldaketak eragiteko abia puntua izan liteke, baina hori da, behintzat kokatu behar den lekuan eta euskalduna kontziente izatea zer ari garen jasaten. Eta esango zenuke euskalduna kontziente bagarela edo badirela? Denetari dago. Lehen aipatu bezala, eremu desberdinetan egiten ari den mobilizazioek, hein handi batean euskararekiko gutxiespen edo zapalkuntza hori salatzen dute, eremu desberdinetan azterketak direla, hezkuntza dela. Beraz, bai, multzo handi bat bada kontziente,
eta helburua da multzo hori ahalik eta gehien zabaltzea eta kontzientzia hori ahalik eta gehien zabaltzea, hedatzea. Eta lehenxeago eskuntza zaritu garela, EAeko eskuntza legeari helduta aintza. Hainbat eta hainbat protesta izan ziren iragan urtean, 2022 eta 2023 honetan, ez dagoeneko bada hor proposamen bat hainbat eragileek ez aztertzen ari direnak. Hor bestak beste Euskal Herrian Euskarasek salatu du murgiltze eredua bera, ez, horren aplikazio ez da nolabait eta labur esatearren ez, zein da egoera hor? Bai, gaur egun hizkuntza eredu desberdinak daude eta ikusi da hizkuntza eredu horiekin euskaldunak edo hezkuntza sistemak ez duela lortu herritarrak euskalduntzea. Beraz guk hizkuntza eredu horiek ezabatzearen aldeko aldarria egiten dugu eta murgiltze eredua hedatzea eta zabaltzea. Bera izatea dagoen eredu bakarra, eta eredu horrek euskera eta euskal kultura izatea ardatz eta horretatik abiatuta hezkuntza sistema euskaldunago bat sustatzea. Bai, ez izan ere hor, zer da gertatu dena, ez izan ere hainbat eragilek eskatzen zenuten, ez, murgiltze eredua beraren aplikazio zuzena, eta badira, ez dakit, esaterako belak ere esan zuen, arrazoi horregaitik ere, ez duela negoziatzen jarraituko, ez? Zelan da posible hainbeste negoziazio eta hainbeste protesten ondorioz hezkuntza legeak, eaeko hain ez entzutetsua bihurtu den hezkuntza legeak eskazotzea? Hor ere nahi politikoa dago, eta ez balimada nahi alde batetikan euskararen aldeko politikak egin, eta benetan sinistuta euskara dagoela egoera gutxitu batean, eta horren aldeko politikak egitea ezinbestekoa dela Euskal Herria berre euskalduntzeko, nahi hori ez baldin badago, eta diagnostikotik ere ez baldin bada abiapuntu horretatik abiatzen, ez da ezer lortuko. Baina hezkuntzan bertan askotan ez segregazioaz, eta antzeko ez ere hitz egiten da, eta hor beti aipatzen da euskara bera badela bai kohesio zein integraziorako tresna. Hori da, hain justu guk aldarri hori egiten dugu, euskara izatea bai kohesiorako tresna, ez soilik hezkuntza formalean, baita ere ez formalean, eta zentzu horretan baita ere euskarazko aisialdi bat bermatzeko aldarria ere egiten dugu, hain justu, hezkuntza formaletik haratago ere, euskarak duen garrantzia ikusita, zuk esan bezala, besteak beste kohesiorako. Ez, beraz, hezkuntza legearen bueltan, Euskal Herrian euskarazten proposamena hortik joango litzateke? Bai, aurreko astean egin genuen agerraldi bat, eta han azaldu genituen puntuz puntu, 10 puntutan banatutako adierazpen bat egin genuen, baina bai, oinarrian aipatutako puntu hauek daude. Eta hor besteak beste ere, puntu horien artean euskal kurrikuluma ere aipatzen zenuten, zer garrantzia du honek, zelakoa behar luke izan edo ez, zergatik jaso behar da? Bai, euskal kurrikulumak izan behar luke gure ustetan Euskal Herri osoaren ikuspegia emango duen kurrikuluma. Alegia, Euskal Herriko 7 probintzien egoera edo demagun historia neurri berean ematea. Zentzu horretan, unitate didaktiko bat ere ari gara garatzen, apur bat hori dana txertatuta eta ikuspegi nazional horretatik abiatuta, eduki horiek ikaslei emateko aukera izan dezaten ikastetxe eta irakasle desberdinek. Eta orain aipatu zula unitate didaktikoa bera ez, horren bueltan bauzu beste xastapenik egiterik? Justu horretan txendabil EH-eko lantalde bat, oraindik gauzak lotzen, beraz ezin dizut gehiegi aurreratu nik neuk. Beraz, itxarongo dugu ez da listea jasotzera. Eta horretaz aparte, Euskal Autonomia Erkidegoko Euskararen egoeraz ari garela iragan astean egin zen publiko 7. inkesta soziolinguistikoa bera ez hortik, hainbat azterketa eta hainbat analisi egin dira gerora Euskal Herrian euskarazetik, nola baloratzen dituzue datuok? Bai, ikusi da ezagutzaren igoera bat egon dela, beraz hori datu pozgarria da, ezagutza ezinbestekoa baita, euskarak aurrera egin dezan, ezagutza handitzea.
Baina era berean, datuek erakutsi dute, erabileran ez dela behintzat ezagutza adinako igoerarik izan. Beraz, hor, badago tarte bat non hobetua eta non eragin. Gainera, datu kezkagarria da baita ere, ia euneko 9 puntu jaitsi dela euskararen erabilera eremu euskaldunenetan. Eta hain justu orain dela egun batzuk, UEMak, eunen udalerritik gora osatzen dute UEMak, eta horrein dako ekitaldian ere, behin da berriz errepikatzen zen, arnasgunek duten garrantzia euskararen biziraupenean. Beraz, datu hori esaterako kezkagarria da. Beste datu kezkagarria da, hitz egiteko gai diren ehuneko 54%ak erreztasun handiagoa dutela erderaz hitz egiteko, euskaraz hitz egiteko baino. Beraz, hor ere, badago zer eraginaz. 1991an ehuneko 58 ziren. Beraz, jaitsi egin da zentzu horretan. Beraz, datuen irakurketa ikuspuntu askotatik eta leku askotatik helduta egin daiteke, baina argi dagoena da ezin garela lo geratu eta agian alde batetik begiratuta datu pozgarriak izan arren beste puntu askotan gabezi asko dituela eta nondik aurreratua badugula oraindik. Bai, hor beste ez, arnasgunetan gertatzen ari dena aipatu duzu hori, zerraitek izan daiteke? Azkenean euskara hizkuntza gutxitu bat da, gauden telebista pantailak oro har, erderaz jasotzen dugu informazio asko eta asko, beraz, arnasguneetan ere informazio hori dana sartzen ari da, eta horrek eraginda bai ari dela gutxitzen. Gero demografia aldaketak ere badaude, eta beraz, ez da soilik faktore baten ondorioa, zenbait faktorerena, baina bai, pare bat horiek izango litezke. Beraz, ekimida hor izango litzateke ez, horietan ere fokua jartzea nolabait, egia da, agian astu egin zaizkigula ez, alako tokiak ez, eman dugu, hau euskaldunduta dago, hau alaxe utziko dugu, eta egia da ez, datu hauek ere esaltzen zutela nola, eremu ez euskaldunetan, goraka egiten zuela erabilerak, edo behintzat jakintzak bai, baina agian hori asko gertatzen daigu gizarte honetan gauza batzuk ahaztu edo egintzat eman. Bai, eta arnasgunetan nik uste dut hori zuk esandakoa dela giltzarria. Ni neu Getarian bizi naiz, eta arnasgune bada, eta egia da erosotasunetik, eta askotan kontzientzia horregabe aritu izan garela euskaraz, orain datoz kanpotik edo, hori esan duguna pantaietatik eta abar, beste hizkuntza bat nagusitu da, eta batzuetan ia konturatu ere egin gabe, ia ohartzerako ari gara erderaz hitz egiten, eta kalean askotan, eremu euskaldunetan, somatzen da joera hori. Eta kontu aipatitun kontu guzti hauei buelta eman edo bide horretan jartzeko topaketa batzuk dituzue esku artean, ondo esaten baldin badut euskaltzaren independentisten topaketak, ez? Laburra bada titulotxo hori, ala ere badu zer barruan, ez? Zein da asmoa? Bai, egingo ditugu urriaren 7an da 8an Bilabonan, eta helburua da hausnartzea eta Euskal Herrian zehar sakabanatuta gauden euskaltzaleok elkartzea eta elkarrekin hausnartzeko aukera bat izatea. Orain gabiltza egitaragua eta sortze prozesu horretan ere lantalde bat dabil, eta aurreratu dezakeguna da denetarik izango dela, bai hitzaldiak, solasaldiak, tailerrak, bai euskaldun bezala alduntzeko, kontzientzia pizteko, eta gero baita ere aisialdi eskaintza bat izango dela. Uste baitugu alde baterik bai hausnarketarako eta ideiak elkarbanatzeko espazioak sortzea garrantzitsua dela, baina eskaintza kultural hori eta aisialdirako kultura hori eskaintzea ere aberasgarria dela, eta bien artean bateragarria eta indar gehiago izango duela. Beraz, askotan aipatu izan duzuen Euskararen Errepublika edo Euskal Errepublika horren utopia txikia izango da. Hori da, asmo horretan, ea utopia hori ea realitate bihurtzen den eremu zabalago batean, ez soilik Bilabonan.
Beraz, egitarau horren zain eta hor ardatz izango dituzuen hildoen zain, eta baita ere ez, lehenago aipatu zuen unitate didaktiko horren albisteen zain, hemen utzi hor du elkarrizketa, mila esker gaur gurean izatearren. Eskerrik asko zuei. Eta orain jarraian solasaldiarekin bueltatuko gara. Kaixo, Maite Larburu naiz, eta Aho Arraro bideoklipa aurkeztuko dizuet. Zenbat aldiz esan digute gure hizkuntza arraroa dela, zaila, zaharra, baina zerekin alderatuta. Normala den hizkuntza batekin, eta ze hizkuntza da normala. Hizkuntza bat hitz guztiak baldin bada, orduan ahoa mundu bat da, eta gurea ere bai, mundu liluragarri bat. Aio! Aho arraro, aho zaila, aho zarrepai. Zenbat lotxa, zenbat min, hitz deslai. Ditunak da ez ditunak esan nahi. Ezinak batzuk astuak ere bai, ez omen da gai. Aho arraro, aho zaila, aho zarrepai. Ez omen da gai, eo zein aurpegitan, ehoteko nun nahi, hautetxia izan alnaiz, hautetxia, aho deslai, aho, baino hemen dao, trabanegan xalo, noiz arte auskalo, egen, aho, tanigan año nere gandika eta osata sao zure ganaino karmin gorri bato ao ikusgarria ez akaso baino hemen dao Badator Geltokia, saio berria 11 telebistara. Nondik datozen jakin beharra dugu, nora goazen jakiteko. Eta horregatik gaude hemen. Hain zuzen ere, Iruñeko Geltoki zaharrean. Hainbat gairen inguruan hausnartzeko. Ekonomia jasangarria, elikadura burujabetza, kontsumo arduratsua edo eta efizientzia energetikoa. Leku hau izan da landa eremua eta hiriburuaren arteko lotura, erdigune. Eta gaur egun hainbat proiektoren abiapuntu ere. Etorkizunari begira badaukagu zer hausnartu, ezta? Asteartero
gaueko 10:00 aurrera geltokian dugu hitzordua. Bertan solasaldiak, erreportaiak, kale inkestak eta Koldo Gartziaren errezeta goxoak edukiko ditugu zain. Beraz, badakizue, ez hutsik egin. Kaixo, Brigade Lokoa, Bergaratik, hurrengo bideoklipan izanagatik da, eta bertan historia zehar ahaztu dian emakume borrokalari guztientzat eskainita da. Abestia Iruñako Sound of Silence estudioan garratu genuen, Julenekin, eta 3 amatxok ekoitzi ditu irudiak. Eta bueno, laster 11 telebistako bizi musika saioan ikusgai eukiko zuen, beraz, anima ikustea. Venga, haupai. Haupai. Moru bata iritsi dela heldu da eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako gaur ditut hemen nirekin Albo Banatan, Jonan Sam eta Maialen Ferreira, ondo etorri.
Bioi. Eta, bueno, aste hasirarekin EITB Fokuseko galdeketaren datuak agertu zaizkiguan eta hemen, eta horiei erreparatuko diogu une batez, izan ere, bueno, askotan jartzute salantzan, alako galdeketen, ziurtasuna, edo, batzuk pustuago, bestatzuk ahulduago agertzen direlako, baina, analisak egiteko bai ematen duela. Eta adibidez, hasi gaitezke hiriburuetara begira, izan ere badirudi Iruñean bertan badela partida. Bai, ala da, ez, galdetiketa hau, batzutan, pertsona gutxiei elkarrizketa datzen diete, baina justo honetan 8.000 pertsona die, hortaz, behar bada igual garrantzitsua da behiratzia, ez, eta azkenean, Iruña badakigu zer pasako da, azkenean, txibite hor egongo da, baina bera bakarrik ezingo dau. Ez, Nafarroan barkatu. Nafarroan bera bakarrik ezingo dau, ez, eta azkenean UPN eta PP Navarra Suma apurtuta, ikusi dugu indar hori galduz joan dala, edo joango dala, ez, eta azkenean, PPk UPN-eri errua botatzen dio, gero ikusiko dugu, esaten dagoelako UPNek beste formakuntza batzukin edo beste alderdi batzukin nahi dauela gobernua sortu, ez dakigu zer gertatuko da, baina antza denez, txibite berriro jarriko da Nafarroan, ez. Bai, ez, eta Nafarroatiko orduan ez, zuri sentsazio eragin dizute ikusitako datuek. Bai, lehenengo egin dezun komentario ez, metodologiari dago, kionean, inkesta elektoral bat egiten denean, konfiantza eta errore margina lehenagotik erabakitzen dira. Orduan, 1.200 galdeketatik 5.000-ara, konfiantza idaia berdina da, ez da aldatzen. Hemen kontua da egin dituztela barrutietan galdeketak, herrietan galdeketak, eta horrek eskatzen du proiekzio bakoitzak, ez dut egin proiekzio bat. Egin dituzte 4 herrialden proiekzioak, gehi barrutietako proiekzioak, gehi hiri eta herrietako proiekzioak. Orduan, lagina handiagoa da, toki bakoitzean lagin minimo bat behar zutelako. Baina berez, proiekzio elektoralak egiteko orduan, kopuru batetik gora asko garestitzen da inkesta, baina errore margina ez da handitzen. Eta iruditzen zait hor, batzuetan egiten ditugula, irakurtzen ditugula, komentario batzu pixka bat zera diranak, ezta? Gero, begibistakoa da, proiekzio batek helburua eduki dezake eta dauka eragitekoa. Ez hainbeste asmatzekoa bakarrik, ezta? Eta hori, beti aurkituko dugu komunikabide guztietan edo gehienetan. Eskatu behar duguna herritar bezala da transparentzia. Alegia, inkesta horren atzean dauden datu guztiak kontatzea. Eta ondoren, gu gere formatu behar gara pixkat ulertzeko zer esan nahi duen horrek, ezta? Beraz, ikusi behar da, ze eragin eta ze ondorio dituzten proiekzio horiek. Baina nik bat natorre hemen esan denarekin, Iruñeko kasuan, iruditzen lehenko esan entzun ere, ez dela asko aldatzen, eguzet aldatzen dela, zeren ezkerrak orain edukiko ditu bizinegotzi gehiago, sartzen delako Elkarrekin Podemos egon hor Iruñean oso konplexua den zera hori, espazio politiko hori, Alderdi Sozialista jetxe egiten da, UPN jetxe egiten da, PP sartzen delako. Orduan, bai aldatzen dira pesa, baina egia da, PSN-eren eskuetan egongo dela urrengo alkatea Iruñan, bai. Bai, ez, baina egia da, Nafarroan bertan, orokorrean, alderdien batuketak eta ez antzeko eskemak asko aldatu egiten direla hauteskundetik hauteskundera, eta hala ere, niri batzuan egiten zait kurioso nola, herritarrek hori ere jarraitu dezaketen, ez da, batzuetan bestela ez duzu jo. Iragan hauteskundetan alderdi honi bozkatu nion, orain izen honekin ez da inor agertzen, eta hori badagian Nafarroan asko ematen den zerbait. Bai, behar bada bai, ez. Nire ustez Nafarroan gertatzen dena da, estatuak pixu handia daukola, ez, eta azkenean bai, Navarra Suma sortzen da, gero bai ezkerrak bateratu batean fango deiesen, baina azkenean alderdiak dasatzian, ez? Badakigu Navarra Suma dala UPN eta PP, eta hortaz, eskumarantz doian pertsonaia guztiak horra bozkatuko dute, eta bai, ontxe sortu dan ezkerreko alderdi hoien batuketa, ezkerrekoak hortara bozkatuko dute, ez? Eta azkenean, ikusiko da, ez? Nire ustez, geroz eta formakuntza gehiago jarritzia, aproposa da batzutan, ez? Azkenean, ikusi dugu Madrilen, ze pasetan da, ontxe Sumarrekin edo Podemosekin zer lortuko dute erabat, maranduta agertzen badie, horrek egingo dau. Pertsonak edo
politikari buruz asko ez dakien pertsonek balio bat egitea, ez? Eta azkenean ezaten, eta zergaitik ez dira era serio baten jartzen eta beti esan dugun moduan, ez? Azkenean eskumak lortzen dute askotan erabateratu eta seriotasun pixka batekin proposamenak mai gainean jartzen eta beste aldetik dau eskerrak pixka bat sakabanatuta, ez? Eta hori azkenean arazo bat da. Ez, gainera, nolait esatarren Madrilen egoitza ez duten Euskal alderdiek, edo Euskal Herriko alderdiek ere oso, ez modu ezberdinean ere jokatzen dute izan Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan edo Nafarroan. Bai, horrela da, baina egia da, Nafarroan alderdi sozialistak eduki duela hor aldaketa bat, ez? Hala beharrak noski bultzatuta. Gogoratzen baduzue, 2007 uste izan zela, 2007, Nafarroa baik lehendakaritza hartu zezakenean Nafarroan, eta presegontzan, Patxi Zabaleta hautagaia bere momentuan, alderdi sozialistari emateko ere Nafarroako presidentetza hori. Eta momentu hartan, Madrileko alderdi sozialistak, Zapatero buru zuen alderdi sozialistak, erabaki zuen UPN-eri ematea. Ez eta aukera izan presidentetza jartzeko, ezta? Hori ez da gertatu Txibiterekin, eta irudizator badagoela aldaketa bat. Badago sakoneko aldaketa bat, kasu honetan alderdi sozialista berak hartu duen erabakia orduko argiko desberdina delako, eta ondo joan zaiolako, esan nahi dute. Ez zaio gaizki joan. Aldiz Iruñean, beste erabaki bat hartu zuten, eta izan zen UPN-ko alkatea permititzea, edo guztia UPN-ko alkatea, eta inkestetan Iruñean jetxiera bat ematen zaio alderdi sozialistari. Beraz, alderdi sozialistak erabaki horiek hartu ditu, baina ziurrenik ikasi beharko du iraganean egindako akatsetatik eta aurrera begira egin behar duten. Eta hori alderdi sozialistari. Gero, Podemosekin hasten baldin bagara aurrera badago. Jarrera aldaketa bat, zer Madrilen EAJ-aren botuak oso ondo hartzen ditu, Nafarroan EAJ-arekin gobernatzen du, baina EAen EAJ-ari oposizio egiten dio, eta logikaz beste jarrera badok. Eta alderdi sozialistaz esan duzunari tiraka oin ere bada hor fokua, nolako edo nola harremanduko den, Euskal Herria Bildu alderdi sozialistarekin izan, Nafarroako foru hauteskundeen maila horretan, eta ia horrek nolako eragina izan dezaken ere, edo ze kontratu egin daiteken Iruñera begira. Sozialistek askotan esan dute, ez? Iruñean jarrera badaukie eta EAen beste bat, ez? Hemen esan dute, ez dala espero edo ezin dala espero EH Bilduko koekin, ez? Gobernu edo udal bat gobernatzia, ez? Eurak esaten dute ez, eta hori da euren jarrera, ez? Baliteke behar bada igual Eibarren edo alako herri batzutan zeo zer lortzia, baina zaila da, ez? Eta hori azkenean euren jarrera gati da, eta nik ez dut ulertzen, ze supuestamente alderdi sozialista baldin bada, sozialista izan beharkola, baina, ikusiko dugu. Eta Podemosekin batera badiren beste alderriek, eta horre koalizio izanetan egia da askotan galdu egiten naizela, baina horre ere bada baza baten nolabait esatearren Euskal Herria Bilduk aldaketa gidatuko baldin badu. Bai, nik uste dut berri hon bat izango litzatekeela, Euskal Autonomia Erkidegoan badira zurrumurruak ikusiko dugu, hor dagoen letrazopa hori, ez dena arresa zuk esan duzun bezala guztia jarraitzea, nolait elkartuko balitz, eta hor dagoen espazio sozial politiko horrek ahots bat edukiko balu indartsua instituzioetan, eta politikoki euskal politikan, ezta? Zergatik, horrek ahalbidetuko lukelako, alternantziak eta alternatiba politikoak egotea instituzioetan, eta paper bat emango lukelako berari ere, ezta? Ikusiko dugu gai diren, ez diren gai, baina nik uste dut berri pozgarria izango litzatekeela bai. Beste lurraldei erreparatuta egia da Bizkaian eta Gipuzkoan beste munduko aldaketarik ez dela espero ez, izan ere justo bi lurraldeetan EAJ-ari tronuak entzea bada gauz zaila. Hala ere, kasu honetan EAen nolait esatearren Gipuzkoan jarri da fokoa, batzuk datuak interpretatu dituzte aukeren aldetik, beste batzuk esan dutez eskema horretan ez dela aldaketaren bidean ez derra egiterik. Gipuzkoan gauza gertatzen da, eta nire ustez 2011an foru aldundia irabazi zuten nian.
komunikazio falta edo, ezin zen komunikatu ondo, nahi izan zuten jarri proposamen batzuk, atez-atezkoa ez dakite badakizuten, ezaborri inguruko neurri berriak, ez? Eta horrik, nik Gipuzkoako izan da eta bertako jendearekin hitzketan, askotan esate dute hori izan zela arazo oso handi bat, ez? Ze azkenean oso neurri, niretako egokia zen, baina aldaketa asko edo ez dakit, era zail baten esplikatu zuten eta jendeak ezagun ondo ulertu, ez? Pentsetan zuten, igual euren zaborrak egun batean bota beharko zutela, ez? Edo, ez dakit, askotan ez zuten dalakoak, ez? Eta, ez dakit, obligauko doztie, igual arraina jaten martitzen ian, eta, ez, osea, eta hor, komunikabideak min asko eman zuten, ez? Azkenean, neak ordetan naz, zelan diario basko hainbat titularrak zauden, ez? Zuen bizitza aldatuko dut, ez da izan zaborra, Eta horrek min handia eman zuen. Eta, azkenengo urteetan nire ustez EH Bilduk pixu handia lortzen saiatu da, ez? Eta, ondo egiten ari da, ez? Eta, Madrilera begira bere jarrera aldaketa eta zenbat gauza lortu duten hori oso ideia eta oso proposamenunak izan ziren, ez? Eta azkenean, hori ikusiko da, ez dakitea jota irabaziko duen, baina geroz eta indar gehiago lortzen ari da, eta hori herri txikitan ikusten da, ez? Oregona zinkesta begira, eta badaz batzuk ez adibidez Tolosa, eta non boto gehiago lortzen dituzte, eta hori ikusiko da municipaletan igual. Zezkenean, politika municipalak nire ustez, gauza txikiekin lortzen dira, ez? Eta azkenean jentia konbentzitzea, eguneroko bere bizitza hori ikusten da. Ez da hor, zaborraren kudaketa hortaz aritu zarela, ez, egia da, dela tokia Gipuzkoa bera, aldaketak egotekotan, politiketan ere aldaketa esanguratsuak ematekoa, ez, eta imaginatu, Euskal Herria Bildu itxiko litzatekela, eta ez dakit, bazarren egoitzak doan jartza, ez, horrek ere eragingo luke beste forutan. Maialen oso diplomatikoa izan da, garai hartako analizia egiterako orduan, ez? Gerta daiteke Gipuzkoan aldaketa politikoa egotean, ikusi beharko da lehenengo zenbat indar sozial daukan indar bakoitzak, EAJ eta EH Bilduen artean dagoela, eta hori ebatzi gabe dagoela, errore marginen barruan gaude, ikusiko du zer gertatzen den, badirudi parte hartzea pixkat igo daitekeela ETB fokusaren arabera, eta parte hartzea ez balitz igoko EITB fokusak aurrekusten duen bezala, nik uste EAJak arazo gehiago izango dituzkela, abstentzio altua baliz, nik ulertzen dudalako, EH Bilduk botoa hobeto utxiko liokela bere botoari EAJak baino Gipuzkoaren kasuan, ezta? Eta beraz horre batziko da. Gero, ze politika egiteko gai izango litzateken EH Bilduren gobernu bat, kasu honetan, Podemosen espaziotik geldituko lirateken pare bat juntero edo hoiekin batera edo egin ahal izango luketen politika, ezta? Ikusi behar da. Ikusi behar da egia, foru aldundiek botere handia daukatela, botere fiskala daukate, badituzte eskumen oso handiak, eta hori batzuetan euskal politika aztertzen dugunean ez dugu neurtzen. Junta generalak dira, ez ezagun handi batzuk herritarrentzat, eta hor hartzen diren erabakiak ikaragarri importanteak dira gure bizitzetarako. Ez dira, Espainia osoan diputazioak dira administrazio lokala, ezta? Dira nolait udaletxeen zera bat, beste maila bat. Baina Euskal Herrian, Euskal Herrian benetako federalismo bat daukagu, ez? Eta batzuetan kalterako datorrena, ze askotan politikak oso ezberdina dira, politika fiskalak, autonomoa bazara, Bizkaian edo desberdina da, ez da, orduan, sortzen zaigu zera bat. Ze politika alda ditzake EH Bilduk EAJak egiten dituen politikak, baina orokorrean ikusten ari gara euskal politikan konvergentzia badagola zentrora. Orokorrean. Eta egia da, esan beharra daukat, nik ere, gero eta antzekoagoak direla oro har egiten diren politikak, haian gai garrantzitsu batzuk kenduta, baina udaletxe txikietan eta herri txikietan konsensoa dela nagusi. Eta esango zenukete horrek eraginaik baduela abstentzioaren mailan? Horrik politikan joerak berak ez, geroz eta berdintxoagoak izateak?
Behar bada bai, ez, bueno, ni askotan entzuten dut, gehien bate gaztei, ez zaiela gaxola. Eta hori arazoa da, ez, lortu beharko da, eta hori ikusten da, aurtengo kanpainan hasi diela hainbat politikariek Instagramen, eta euren, marketinga sare sozialetan sartzen, ez, eta nire ustez ez dakit hori zer lortuko dauen, ze egia da gazteok Instagramen beste gauza batzuk ikusten dituztela, eta ez hautagaien Instagramak, ez? Baina behar bada nire ustez, gehien bat, jende nagusiak bozkatzen dau. Behar bada ez dute bere bozketa aldatzen bere bizitza guztian, baina bozkatzen dau. Baina gazteo kondiko nire ustez ez. Ni behintzat hori ikusten dute edo somatzen dut, ez? Polizitatua dagoen gazte bat, bai, bozkatuko dau, eta interes handikin gainera, eta behar bada ikusiko dau, ez? Baina niri asko kostetan jat, hauteskundetan nire kuadria esatia fanzaitxeste, ez? Eta bozkatu. Osea, askotan esate hostia, eske berdina da. Total, irabaziko dute berdinak. Eta hemen ez da, zebez, igual generaletan bai bozkatzen dute, zebez, PP ez irabazteko edo behar bada aldaketa, lorde detzakelako, ez? Baina Euskal Herrixan nik ez dut ikusten interesandirik gazteen partez, ez dakit. Ez da nire horraldentzen doaz asmoak, ez batetik abstentzioa berak urteetan zehar goraka, eta geroz eta gian atxikipen gitxiago du jendeak kalean gaur eguneko moduekin, da gian ez gaur eguneko demokraziaren modua beraz, laurterik behin eta tarte horretan bakarrik ez, begirale izatera burraz kondenatzen gaituzte ere, ez dugu bestelako parte hartzerik, eta gian jendean nekatu egin da? Hori da, interpretazio baikorra. Zatea, jendea desiatzen dagoela parte hartzeko eta ezin duela eta horregatik ez duela bozkatzen. Tamalez, realitate materialean ikusten duguna da, jendeak ez duela parte hartu nahi, politikan. Eta ez du parte hartu nahi, ez etzailako inporta, ez da jolagabekeria da, demokrazia liberalak krisi batean dagoelako. Eta azkenean, sentimentua edo sensazioa esatea, hor gertatzen den hori, horretan, benetan, ez daukat tokirik edo ez da niretzat. Ez hor dago susmo handi bat, alderdien burokrazietara, administrazioaren burokrazietara. Lehengoan Eva Silvan politologoak esaten zuen oso ondo, ez? Bazegoela sekulako deskonfiantza alderdietara eta gero instituzioetara konfiantza handiagoa zegoela, ez? Horren esaten zuen, badirudi jendea pentsatzen duela instituzioak eramaten dituen jendeak marzianoa direla, ez? Ez direla politikoak, ordan. Politikoak gaizki ikusten daude, instituzioak ez hainbeste, adibidez, egun hauetan atera diran datuetan, Nafarroan ikusten zen, gazteak zirela udalak ondoen baloratzen zituzten segmentuak, ez? Orduan, olako dato harrigarriak edo badaude. Baina demokrazia liberalen krisia da representazio krisia, Miguel Castelsek ondo esplikatzen duen bezala, baina dago ere urruntze bat, gero eta gutxiago dagoelako garbi benetan erabakiak nork hartzen dituen, kontuak nola eman daitezken, eta beraz, ados nago sistemak fallatzen duela, baina ez dakit hainbeste da jendeak parte hartzeko desiatzen ari delako, zeren uste egiten diren esperimentuetan emaitzak ez dira, parte hartzen mazak ez dira izaten oso baikorrak eta sentitzen dut esate, baina horrela da, bai. Ez da, egia da, horra ipatu duzuna Iruña eta Gazteen bueltako datua, bera, egia da, agian edo ematen du, nahiz eta gero datuek ez duten olan erakusten, karo, herritarron gandik hartuen egon daiteken instituzioa udala, bera, badela, eta egia da, udalak ere, eta ipatu dituzu lehen Tolosa, eta abarrak nola, baden, zustekoak ematekotan, agian batokirik eta errazena, ez, dalako kontuetarako, hala ere, egia da, jendeak ez izatea ez dagoeneko zure gertukoen horretan edo zor badakizun gutxi gora bera nork hartzen dituen erabakiak edo zer gerta daiteke, eta agian politika izango da zure auzoko ez dakit errepida bera moldatza eta berritzea, baina horrek eragiten du. Bai, asko. Nire ustez, biera, badaz asko, baina biera garrantzitsu daz buskatzeko. Eta bata da, interesa, bai zure herria eta zure hiria eta interesatzen zaizula, eta bestia da, asarrea. Hau da, ni udal honekin azarretu naiz, zer, adibidez, tao ota jarri dozta kalian, eta esaidu ustetan, eta ordainu behar dut hori arrasaten, asko gari da pasaten, eta nire ustez behar bada EH Bilduk irabaziko dau, otaren gatik.
baina eske EH Bildu bai galdu zauen zaborraren gatik. Hortaz, bai, herriko politikak horrek die, ez? Da, nire bizitza aldatu nahi dute, ze politikariek eta zergatik aldatu behar doztien nire bizitza, ez? Ni era komodo baten bizi nahi dut, eta gehien molestatzen zaidana, berdin zait zertarako dan, edo berdin zait helburua, baina gehien molestatzen doztana, horren kontra egingo dut, ez? Eta hori, batzutan arazoa da, ze behiratu behar da, ez? Azkenean zergatik jartzen duten halako neurriak, baina jendeak ez da barkatuko. Eta ikusiko dugu, ez? Azkenean EAJaren proposamen askok herrietan gehien bat ez dira gustau. Eta hori ikusiko da, bai, zer lortuko duten. Bai, ez, baina hor badira hainbat, zuk esan moduan, ez? Gipuzkoan agian bereziki ez EH Bildu gero aldaketa EAJ eta agian orain da momentua ez ikusteko berriz aldaketarik ematen duen ala ez, eta gero esaterako Bizkaian, ez, entzutetsuak izan ziren bai Durango, Galdakao, ez, eta apurrat aldaketa, eta batez ere urte luzetako EAJaren gobernua eta gero zabaldu ziren aukerak eurak, egia da agian, ez, udalerriei begira, ez, hainbeste datu ez direla maigainean jarri, ez dakit hori edo azter azpimarratzeko horik udalei begira. Bai. Hor, Maialenek ondo aipatu ditu bi faktore, beste faktore bat dela identifikazioa. Ez, eta egia urte askotan hori izan dela boto motiboaren lehenengo arrazoia. Ez, nize alderdirekin identifikatzen zen. Kontua da, hor margenak gero eta handiagoa direla eta alderdekiko identifikazioa krisian dagoela ere. Ez, orduan, beste faktore horiek, koiunturalak izan daitezkenak, edo gaikakoak eta bar, gero eta garrantzia handiago hartzen ari dira, eta nahiko berrenduta dagoen egoeratan, azkenean gai bat gailentzen balin bada, edo hautagai txar bat, edo zerbait gertatzen balin bada, edo hautagaion bat, zerbait gertatzen balin bada, horre gondarizke aldaketak, ez? Gero, herrikoa. Joera orokorretaz aparte, politika lokalaren garrantzia hor dago, oraintxe horri buruz hitz egiten ari ginean, eta batez ere begiratu garena lehiakortasuna. Alegia, nolabait konsideratzen da lehiakortasun altuko eremuak edo herriak direla 110 distantzia txikiagoen tokiak. Horria, lehiakortasun altua ditzen zaio horri, horren aztertzen dituztenak alderdiek da, non gaude lehiakortasun altu horretan, non gaude aukerak, 110 horren barruan aldatzeko, ezta? Horretakoa Tolosa da, ikusi dugun bezala, EAJ-tik EH Bildurako pasatzea aurre ikusten da, uste hori azpimarragarria dela, gero beste herri batzu, kanpoan gelitu dira Tamales, Errenteria, Arrasate, oso importanteak direnak, ezta? Eibar beti izaten da ere disputa eremu handi bat, eta nire atentzioa eman di, atentzioa adibidez Barakaldoko datuak, ez? Ikusten dugu, ezkerraldean, salbuespenak salbu, baina Barakaldo batean, ez dela ezkerraldeko herririk handiena, ze aldaketa dagoen belaunaldien artean. Eta ja, belaunaldi berriak, edo nire garaitik aurrerako belaunaldiak, baina askoz gehiago bozkatzen dutela egoitza Madrilen ez duten alderdi horien alde, eta gainera gorantzako joera hori oso nabarmena da, azken ja 10-20 urteetan. Bai, ez da, gainera, egia da, agian Madrilen ez da esaterako, Partidu Sozialistak berak, gobernu burua, euren alderdikoa izateak agian ausputu egiten duela ere bertoko datuei, edo jendeak ez da inbeste begiratzen. Ni ustez hemen alderdi sozialistarekin pasasana zan, ez beti etxera erueten dut, baina Arrasate bai, benetan beste toki batzutan ere gertatu zana konparatu alda, ez? Eta etaren biktimak egon ziren, hainbat herrietan, alderdi sozialistak kristoneko garrantzia hartu zauen, ez? BBB bai, baina alderdi sozialista asko, ez? Eta hori, gutxinaka, etaren bukaeran eta zenbat urte pasadien gero, hori gutxitu egin da, ez? Azkenean, jendeak esaten da, zetako ontxe boskatu behar dut alderdi sozialista, naiz eta Espainian egon eta bertan gauza on, gauza txar, baina gauza on egin, zertarako, ez? Eta hemen egia da, oso zaila dela udal txikietan eta ertainetan alderdi sozialistako kideak lortzea. Adibidez, egia da, Arrasaten listak ezin dira bete. Ez dauelako jendia, ez dauelako nahi. Inor alderdi sozialista eta PPren
militante izan, eta bere aurpegia jarri, eta bai, errekonozitu ez, nina alderdi sozialistako kidea, edo alderdi popularren kidea ez, eta hori hauza arazo handia da ez, Madrilen ari dira alderdi popularrak, hemen, herri txikitan parte hartzeko jendia bertatik ekartzen ez, eta hori oso esanguratsua da ez, zetako, osea, jendia ez badukozu errepresentaziorik, fansaitxez. Bai, ez da, justu orain aipatu duzu negita hori badela zabala beste alderdi guztietan, ez? Agian esango digute listak sortzea edo eratzea erreza badela, hala ere, bueno, ez, datetan erreparatu ezkero ez, beste urte batzuetan zein momentutan baziren lista guztia mai gainean edo batez agian udalerriei begira, ez? Eta esaten duzun horren aritik eta lehen ere atxikipenaz edo ez, politikagintzan hortaz aritu garela horrek ere izango du zer ikusirik, eta hor agertzen da beste panorama bat, ez dela asko hitz egiten bada herriei begira, herritar plataformen afera bera ez, badela formula interesgarria, agian politika den einan jendea ez da animatzen euren herrietan alako ekimenak aurrera ataratzen, lalare badira esparrotzuk, ez da, esaterako enkarte herrietan ez, badira hainbat eta hor bada beste modu bat egitekoa politikan nolabait esatearren ez, eurek esaten dute ez daudenez lotuta beste egitura batzueri eta bar, hor balorazio egiten duzu alako eskemez. Bai, hor, adibidez, Bakio bertan, ez? Bakio bai herri zerak, era azkenean horri esker, horra marasari esker, EH Bilduk hartu zuen, ez? Eta EH Bildukoak izan gabe herri plataf hori da, ez? Eta horren giltza egiten dute, okerrez banago ezagik galdaka honden ere, badaude emate errealitate. Ipar Euskal Herrian oso ohikoa da, azkenean beste sistema elektoral bat dago, eta 1000 personati berako herri guztietan derrigor zerrenda irekiak eta aurkeztu behar dira, ez? Bai, baina lehen aipatu dugu alderdien krisia, baina alderdiek oraindik kontrolatzen dituzte herri guztietan, berak esan duen bezala pentsa kanpotik ekar daitezke hautagaiak, hori dena eginetik, orduan, iaia herrietan, eta batez ere, ni horri batetik orako herrietan, alderdiaren logikak saltzen dira. Alderdien egiturak, kanpaina elektoralak zentralizatu egiten dira, pentsazazu, Gipuzkoan 89 uste herri daudela, Igeldo uste orain ditela, udalerri daudela, ez da, pentsazazu, udalerri horiek guztietan, EH Bildu eta EAJ ez guztietan, batzuetan ez dira aurkezten, jenderik ez daukatelako, baina kanpainak lehenengo zentralizatu egiten dira, bitartekoak, mezuak eta gar, eta gero herriek bai daukate autonomia bat, herri batzuetan kanpaina propioak egiten ditu alderdi, baina orokorrean plantillatzekoak joaten dira, pentsazazu ez, oso errealitate, herri bat mendian dagoena, eta herri bat handia kostan dagoena industriala, eta plantilla batekin joaten dira. Oso toki gutxi dago ekimen plataforma zoragarrietarako, zeren hemen inork entzuten ez dugula, marroi bada, alkate izatea, marroi bada. Eta honekin bukatzeko, beste agian datu hauek, interpretazio zabalagoak edo ez, egiteko tarta utzi duenik ere bada, eta hor bada Gasteizeko alkatetza bera nork eskuratuko duen baino ez zer aukera zabaldu daitezkeen. Jala da, ez, azkenean PP, 2015ean eta indar asko eukizauen, 2011an bai, hori gutxitzen faninda, eskerrak. Eta ikusiko dugu, ez, azkenean Gasteiz beti danik izan da edo beti ligau dute eskumarantz. Eta hori, pixkanaka gutxitzen baldin badoie, albiste hona da, ez, azkenean garrantzi handia ematen dugu edo eman dute ez hautagaiei. Behatez Artola Zabal jartzia bai, listen buru moduan, eta bererekin kanpainu guztia egin dutena ez, azkenean ez dakitzen bat evento ditu hastian ziar, asko ikusten da, eta sare sozialetan kristoneko pixua dauko, ez, hori bertan, kanpaina, ikusten da ez, estrategia modun badela ez, eta azkenean batzutan garrantzitsua da ez, aurpegi ezagun bat jartzea, botoak berreskuratzeko. Ez horra gertzen zenula urtara baino beto baloratuta badagoen, eta izan daiteke agian orain Espainian bertan, Madrilen bueltan ez, PP nola ari den saiatzen ez, indarrak berriro batzea, eta indartuta irtetza hurrengo hauteskunde estadaloiei begira ere horrek eraginik izan dezake Gasteizen.
Izan beharko luke, baina nik ikusi ditut datu batzuk PP-renak espero baino ekerragoak. Ez dakit, suposatzen da, Espainiako dinamikak, bai PP eta ESOE-ri Gasteizen bereziki eragiten diotela ere. Egia da Arabako PP indartsua izan dela eta faktore lokal bat ere egon dela hor, ez? Arabako PP-ek destakatu duela Espainiako PP-ren barruan bere momentuan, ez? Dena den, Artolazabalen hautagaitzaren inguruan ezagutza maila bajua dauka. Hori kontuan eduki behar da. Beti relevanteagoa eta importanteagoa ezagutza maila balorazioa baino. Muturreko kasuetan izan ezik noski. Orduan, ezagutza maila bajua denean, eta uste urtararen erdia edo daukala, beti balorazioa altuagoa izaten da. Hori horrela da. EAJ-ko hautagaiek oroar daukaten abantaila bestekikoa ez duten hainbesteko kontrakotasunik sortzen. Ez da hainbeste pasioa sortzen dutela eta jendea mobilizatzen dutela, baizik lortzen dutela nolabait, eta hori dira perfil guziak, Aburto, Goia, Urtaran bera ere, Urkullu, dira hautagaiak pasatzen direnak, etxai gutxi egiten saiatzen direnak, ez? Eta horregatik ateratzen dituzten nota altuagoak, baina hori ona da, baina badoka bere alde txarra ere, zeren apatia momentu bat iristen denean, jendeak ez da joaten boto amatera, ez? Bere garaian gogoratzen dut, Eusko Alkartasuna zela alderdi bat, simpatia handiak zituena notetan, baina gero bototan EAJak boto gehiago ateratzen zituela, ez adibidez. Orduan ez da faktore bakarra notarena, iruditzen zait hori pixkat esetuen behar dela, bai. Maiatzera begira gero ez eta gertuago bagaude, beraz helduko diogu berriz ere hauteskundei gai honi ziur. Eta bitartean, bada beste gai bat helduko dioguna orain, izan ere ez, etxebizitzaren bueltaren aferari erreparatuko diogu, baina hasiko gara Ipar Euskal Herritik begira, izan ere kameraren beste aldean dugu, Hainizte Butron herrian bizi, plataformako kidea, Aldako lehendakaria baita ere, kaixo, ondo etorri? Kaixo, egunon. Egunon, tira ez, hasiko gara aurki duzuen, edo larunbat honetan izango den mobilizazio horri begira, izan ere apilaren batean mobilizatuko zarete, Berdiko 3etan, arratsaldeko 3etan Baionan, zein da hor aldarri nagusia mobilizazio pila bat egin dituzue etxebizitzaren afera nola dagoen kritikatuz eta eskatuz, orain honetan ez, zein testu ingurutan aurkitzen gara? Gu hasi genuen mobilizazio plataforma batek antolatzen du mobilizazio hori, 32 egitura gira barnean, eta 2021 batean egin genuen mobilizazio jendetsu bat Baionan, 8.000 pertsona bilduz, eta gure xedea da hor gainditzea kopuru hori eta albalintz 1000 eta 10.000 ere heltzea. Etxebizitzaren erazoa ez da berria Ipar Euskal Herrian, baina egia dena azken urteotan asko larritu eginda. Badira datu esanguratsu batzuk, bigarren etxebizitzen kopuruaren emendatzea, 55.000 gaude gaur egun, arrabaitu etxebizitza kopuruaren 20% gainditu dela. Turistifikazioak eta bereziki Airbnb bezalako plataformen garapenak egin du gaur egun jende gero eta gehiago etxebizitzak erosisten dituztela turismorako, urte osoan turismorako alokatzeko, eta horrek baditu bere ondorioak, zen Ipar Euskal Herriko herritarrek gero eta zailtasun gehiago dituzte bertan bizi eta lan egiteko, bereziki bertan bizi. Eta guk erreten duguna etxebizitza eskubide bat da, eta hori bermatu behar dela, eta hortarako araudiak finkatu behar dira, eta gaur egun dagoen espekulazio gehiagikeri horri etenaldi bat eman bertzaiola. Horregatik, bai. Esan amaitu. Diot, horregatik garrantzitsua da larun batean milaka eta milaka jende izatea, zinezko neurriak hartzeko, eta etxebizitza bat izatearen eskubidea 2 edo 3 izatetik ezetearen gainetik jartzeko. Eta lehen gainera hor, hainbat datu aipatu dituzu ez, apuratzen den egoera, eta egia da azken hilabeteetan elkargotik bertatik bai iritsi direla ez, albiste ezberdinak apurat afera horri heldu nahi, edo ez, neurriak aplikatzen haste bidean, ez, nola baloratzen duzue erakundearen beraren jarrera, edo ez, martxan jarri nahi dituen politikak?
gu momentuko orain arte behintzat 2021ko mobilizazioaren ondotik izan dira neurriak, konpentsazio neurria martxan jarri da, eta hori berri on bat da, horrek oztopatzen du nunbaiten urte osoan alokatuak, turismorako alokatuak diren etxe bizitzen edapena, edo zen iritsi ginen maila batetara non jasangaitza bilakatzen ari zen, jende batzuk beren etxeetatik kanporatuak dira beren etxe bizitzak turismorako bideratzeko. Konpentsazio neurria hartu da, hor martxan jarri da, martxoan, eta ongi da, eta bide horretatik segitu behar da. Gauza, gaur egun badira beste hainbat neurri egiteko edo bultzatzeko, besteak beste prezioen mugatzea, alokazio prezioen mugatzea, etxe bizitzen salmenta prezioak ere neurtzea, eta etxe bizitza sozialen ere garapena sustatzea, ez? Hori arraiten nuena, etxe bizitza gaur eskubide bada, eta hori bermatzeko arauak eta legeriak martxan jarri behar dira, bai estatuaren partetik, Frantzia estatuaren partetik, baina baita ere tokiko egituretatik. Gaur egun egia dena hirigune elkargotik nahiko sustengu lotzen dugula. Gero badira hainbat arazo badauzkagunak, eta hori da bigarren etxeen edapen ikaragarria, eta horri guk apirilaren bateko manifestaldian errango diogu aski bigarren etxe bizitzen garapeneri begira, eta lehen bailen mugatu behar dugu eta kuota batzuk martxan jarri. Herritarrak haserre bazarete, aipatu dituzu zein aldarrirekin irtengo zareten kalera, egin dituzu hainbat eta hainbat protesta, jendeak sentsibilizatuta badagoela badirudi, jendeak benetan sentitzen duela hor aldaketa batzuk eman behar direla, eta gainera larun batean manifestazioaz aparte egitarau zabala osatu duzue, aurretik eta ondoren, nolako harrera espero duzue izatea manifestazioak berak, edo zer espero duzue larun baterako? Espero dugu milaka izango girela karrikan, hor berriki izan da inkesta bat, Ipar Euskal Herriko herritarrei zuzenduta, eta IFOP inkesta zerbitzuak edo eginik, eta erraiten dute, horra atera diren datuen arabera, Ipar Euskal Herriko herritarren 71%ak eskatzen du gaur egun neurriak eta arauak finkatzea, eta gehiengo handi bat etxe bizitzen prezioa mugatzearen alde dago. Orduan hori guk badakigu herritarren sustengua daukagula, eta espero dugu larun batean herritarren kexa eta kezka hori kalera aterako dela. 2021ean lortu genituen izan ziren milaka jende karrikan, eta horri esker egia dena neurriak martxan jarri dira. Badakigu lortu nahi baldin badugu zerbait mobilizazioari eutsi behar diogula eta segitu behar dugula. Eta larun batean milaka izanez lortuko dugu gutxinaka arautzea eta espekulazio basati horri geldialdi bat edo etenaldi bat ematea. Eta hori da nahi duguna, eta hori da espero duguna, lortu duguna ondoko hilabeteetan. Gu ere adi izango gara larun batera inize, mila esker, gurekin gaur tarte hau hartze arren, eta hori, eskerrik asko eta hurrengora arte. Zuei, agur. Tira ez, iparraldean eta irekita dauden arlo ezberdinetako ziklo mobilizatzaileen baitan, argi dute hemen ere mobilizatzea dela bidea, gauzak lortu nahi baldin badira, eta turistifikazioaren ondorioetako bat ikusi dugu Euskal Herriko beste hainbat tokitan gertatzen dena, hemen bai Ipar Euskal Herrian bada kostaldea gora arte masifikatuan nolabait esatarren, gero beste dena utxik, eta alaxe dago egora. Bai, hala da, ez. Lehenik eta bain, alako plataforma bat sortzea, 32 egiturakin eta milaka pertsonekin kalean, hori oso garrantzitsua da, azkenean batzutan zaila da, esan beste pertsona mobilizatzea eta etxe bizitza
dengatik gehiago, ze askotan pasetan da, esatia, bueno, nire etxe bizitza dauko eta bestia ez eta soela eta azkenean drama bat da, ez. Eta Baionan gertatzen da, nire ustez Donostin moduan, ez, azkenean, Airbnb, hotelak eta alako, alako esan dago moduan, espekulazio basatiak lortzen dago jentia bertan ez bizitzea, ez. Eta orain, Donostiko udalak saiatu inda, moga jartzen, orain, baina nire ustez igual ja berandu egi da, ez, baina azkenean ikusten da, ez. Eta ez da bakarrik Airbnb eta alakoak, euren enpresa, basatiak sortzen ari diela, ez, edo kapitalismo basati bat sortzen ari dela, baizik eta, entzun da daukot, ez, hainbat immobiliaria zenbat eta zenbat etxe bizitzetara faten diez, euren etxeak saltzea lortzeko, ez? Eta hori pertsona nagusientzako arazo oso larria da, ez? Azkenean ez dakite zertarako nahi duten, edo erosi nahi duten ez bakarrik etxe bizitza bat, baizik eta bloke osua, eta gehien bada praktika hauek horlan jartzeko, ez? Eta hori alde zarretan eta hirietako alde zarretan asko gertatzen ari da, eta drama bat da. Baina aipatzen zuen iriztek berak ere nola ez, jendea etxetatik kaleratzen, etxegabetoak izaten ari direla, bertan turista sartu edo ez, etxe bizitza bera turismora bideratzeko. Eta Ipar Euskal Herrian prozesu luzea da, gainera, aspalditik datorrena. Bere garaian, ezakite Parisen erabaki izan, Euskal Kostaldea bihurtuko zela, horrela, oporretarako hori da, ez? Toki bat, ez? Bere garaian, Belle Epoken garaian eta Biarritzek hartu zuen indarraren inguruan, ez? Baina prozesu hori lurrak erostearena eta gero eraikitzeko modua, ez? Euskal Kostalde ikusten baduzue dago modu horizontalean eraikia, sekulako terrenoak hartzen dira, etxe txikiagoak dira, altueran eta hegoaldean ezagutzen ditugunak baino, eta normalean ez daukate zerbitzurik, ez daukate ospital bat gertu, ez daude pentsatuta urte osoan bizitzeko, daude pentsatuta saldu eta turismorako edo alokairurako eta erabiltzeko. Eta horren inpaktua eta ondorioa ikaragarria izan da, eta ikaragarria esaten dara hamarkada batzuetan jadanik, ez? Gero barnekaldea daukago eta barnekaldean garratzen dena da, antzeko prozesu bat, lurrak erostea, kanpoko aberatsei etortzen direnak etxe handiak eta sora handia dituztenak eta prozesu hori ere martxan jarreta dagola, denbora batetik ona, eta hor aurkitu dira erresistentzia handiagoekin. Barnealdean jende antolatuago egongo da, eta erresistentzia handiagoekin. Eta iruditzen zait, hemen Maialenek aipatu duen bezala, azkenean, errealitate hori buelta emateko tresna politikoak beharko dira, tresna politikoak oso eskasak dira, bai udalentzat, bai elkargoarentzat, bai erregioarentzat, oso goiti datozelako erabakiak, baina mobilizazioa eta herritarren mugimendu hori behar berezko esango hau agenda jartzeko eta horri buelta eman izateko, ze bestela Ipar Euskal Herria bihurtzen da, edo bihurtuko da denborarekin, bizi ezin izango den toki bat bertakoentzat. Zene populazioa gero eta handiagoa da, baina bertakoa gero eta zerago daude, ezta? Ez, gainera hori gainalen hauteskunde zitzeiten ibili garela ez, hiri ereduen agortzeaz eta agian bereziki ezkerreko alderdik asko hitz egiten dute, ez? Eta badirudi prestatu ditugula hiriak eta gero finean edo amaierara iristen nahi denan eredu bera hori ez dugula nola egin eguelta emateko ez esaterako ez dakite turra bera Bilbotik abiatu eta 8.000 euroko alkilerrak jarri asteburu horretan. Bai, gauzia da nire ustez hemen turismoa gehiegi hazten ari dela ez, eta azkenean hor klima aldaketak bebai garrantzia du, ez? Azkenean beti esaten zan, ez? Euskal Herriko kostaldea beti euria itxen da, ez da klima ona egiten, hortaz, ez dakit Andaluziara goiz, edo ez dakit Kataluniara. Baina orain, nola aldaketa klimatikoa oso askara aldatzen ari dan, jende asko etortzena da, eta inoiz lehen etorri izten hainbat pertsonek eta ez bakarrik Europatik, baizik eta Espainiatik ere, hasi dira hemen turismoa egiten, ez? Eta turismoa garrantzitsua da, dirua ematen dagoelako, eta hori ezin da ez ezatu ez, baina
Baina gauza da turismo eta beste gauza da turistifikazio masibo bat, eta hori lortzea edo hori kentzea oso zaila da, ze behin arazten basare hainbat airbnb jartzen eta hainbat ostalaritzako zenbat eta zenbat taberna irekitzen, jentea geroz eta inkomodago baten biziko da, eta azkenean hori herriko jentei kanporatzea sortzen dago, eta ez bakarrik etxe bizitza erosia, baizik eta alokairuetan ere, ez ni gaztea naiz, eta azkenean oso zaila da alokairu batekin bizitzea, eta nire ustez hemen dasen laguntzak ez dien nahikoak, ez? Ezaguna da gaztelagun laguntza adibidez, ez? Baina topeak ditu, hau da, bakarrik jaso dezakezu laguntza hori 600 pisu baten bizitzen basare herrietan eta 800 hirietan, ez? Eta hori azkenean zer bakarrik lor dezakezu, ez? Halako estudio txiki bat, 40 metrokoa edo 30 metrokoa eta bizitza duin bat ezin duzu eduki halako toki baten, ez? Eta hori azkenean nire ustez begiratu beharko litzateke, ez? Gobernuak ikusiko beharko lukete, ez? Neurri hau ez bada funtzionatzen, zer jarri. Ez da nire hor neurri batzu badaude, ez? Aipatu duzue lehenago ere Donostiako udalaren ekimena bera, baimenak ematen gelditzekoa, gero ez badago horre diru laguntza hau ere agian gazteak lagundu baino alokatzen jartzen, edo etxe bizitza bera alokatzen jartzen duenari pasatzen zaio diru hori de facto, gazte horren ez da berdin jarraituko du, eta agian izan daiteke atozen 4 urteak, eta bueno, ez, iparraldean ritmoak beste modu batera badoaz, gai honekin agian erdigunean jartzen hastea ikusita ez gure hiriak zein egoeretan dauden? Bai, uste beharrezkoa dela, ez? Uste etxebizitza eskubide subjektibo bezala konstituzioan egon beharko litzatekeela, are gehiago, Europako konstituzioan eta tratadoen oinarrietan egon beharko luke Europan, etxebizitza eskubide subjektiboa da, eta jaiotzeagatik bakarrik, alegia, bizitzea utxagatik eskubide eduki beharko genuke guztiok etxe bizitza duin bat edukitzeko jaiogaren ingurunean. Modu razonable batean, ez dut esan nahi, mirakontxan bizi behar dugunik guztiok, baina modu razonable batean, hori izan beharko litzake, gizarte aurreratu batean, hori izan beharko litzake, baina eske gainera, etxe bizitzaren inguruko espekulazio oso inefizientea da. Esan nahi dut, jende batek diru asko irabazten du, baina zein da horren inpaktua eta ondorioa denborarekin. Pentsazazue, belaunaldi bat, 3 belaunaldi pasatzen direnean gazteak ezin dutena bere herrian bizi, horren emaitza eta horren ondoren zein da, baina guztiontzat. Ez gizartearentzat, ez? Ze gizarte, baditugu ereduak. Eta bak eguze devastazioa suposatzen duen, maila sozialean, denentzat, hori gertatzeak, ezta? Orbaina, politika horiek egin behar dira, ez bakarrik gazte gaixoei etxe bat emateko, baizik biharko gure herri eta gure gizarteak nolako izango den ikusteko, ze ez da kapritxo bat, zure osoan bizializate, hori da bizitza, hori da ekonomia, hori da kultura, hori da harreman sozialak, hori da identitatea, hori da dena. Ezin batzera bizi zure herrian, ze bizitza mota daukazu. Ez sustatzen gaituzte piramide demografikoek eta ez horren bueltako guztiek, baina, egun baten hortaz hitzeitarekin nahikoa bada eta bukatze aldera beste gai bat aterako dut mai gainera, izan ere gaur bertan, Pasaiako sarraskiaren bueltan, egon ziren poliziak identifikatzen saiatu da, sarraskitik bertatik ihes egin zuen pertsona bakarrak, badirudi oraingoz ez duela arrakastarik izan, Merinok berak esan du nola, halakoetan ez ondo rekonozitu behar diren pertsonak, eta berak ez duela une honetan gaitasunik horretarako. Egia da 39 urte pasa dira, orain gutxi beteak, eta hainbat albisterekin iritsi dela urte horrena bera, ez? Badatetik errekonozimendu saio hau, Donostiako epaitegian, eta bestetik, nola Jaurlaritzak bazuen txosten bat, UNESCOak, Euskal Herriko Unibertsitateak egindakoa, eta ezkutatuta egon dena 3 urtez. Hori da, ez. Azkenean, Joseba Merinok saiatu da, pertsona hori errekonozitzen, 7 polizia ziren, bakarrik 3 egon dira gaur.
eta ezin esan dago egunean esan zein izan zan, ez? Eta, bueno, oraindik beste bi faltetan die, bat hil egin da, hortaz, zenidek espero dute zertxoa lortzea, ez? Baina azkenean, garantzitsua da esatea kasua berriro ireki dela dokumental batengatik, ez? Eta ez inongo jaurlaritzak ez dauelako ireki nahi eta inongo justiziarik ez dutelako izan, ez? Azkenengo hori 40 urteetan. Eta, bueno, zuk esan duzun moduan, txosten hori 2020 garren urtean plazaratu zen, ez? Baina zenideak ez zuten izan horin berri, orain arte, ez? Eta nik galdetzu dut, zergatik hainbeste eta hainbeste urte justizia egin gabe, ez? Eta gainera oso zaila da, hainbat urte pasadia, eta gaur egun pertsona horiek errekonozitzea, errudun horiek errekonozitzea oso zaila da. Ez azkenan gomendio zuetako txosten bat bada, ez da gomendutariko bat bada familiarrei albidetzea informazio guzti hori, eta badirudi iritsi dela, edo familiarrei txostenen ezagutza hori iritsi zaiela, urte mugaren opari gisara. Bai, a ber, eski hemen, lehen entzuten dion familiari galdetzen zergatik. Ez, zergatik, kasu batzuetan, egiten dira gauzak egin behar diren bezala, eta beste batzuetan ez. Eta bete zaitu galdera deserosoa, galdera inkomodoa, baina hor dagoen galdera ez da. Hor gauza askok fallatu dute, egoera honetara iritsi gaitezen, ez da. Askok eman dio, elkar hor baude instituzio batzuk, elkar babestu dutenak, eta egoera bakiak egon dira, kasu honetan egia, erreparazioaren aurreko prebia bada egia, ez da? Egi hori eskutatzen saiatu direnak. Eta hor daude erantzukizunak, orain egitea, hobe ez egitea baino, noski, eta saia detezela egiten, eta ongi etorria, ez, baina iruditzen zait hor galdera deseroso hori familia jarri duena, ez? Zergatik iritsi gara honaino, ez? Bai, ez, baina justu azken urtean memoriaren bueltan asko eta asko hitz egin da, hainbat gatazka izan dira, ez da memoria guneak direla, memoria legeak eurak ez ikusituan eta hemen aurrera ateratzen, baina berriz ere batzutan, ez, talkak eta talkak. Bai, saiatzen dira, erreparazioari buruz asko hitz egin da, ez, baina baliteke behar bada, bakarrik pertsona batzuei edo biktima batzuei babestu nahi diete, eta hori arazo bat da, ez, azkenean hainbat eta hainbat sarraski gertatu dira, ez, eta azkenean danak babestea edo behintzat egia jakitea oso garantzitsua da, ez, azkenean familia guztiei merezi dute errekonozimendu bat, ez, eta hori ez da pasatzen, eta ez dakitzen bat urte pasa behar dien, hau gertatzeko, ez, eta azkenean familia horiek justizia jasotzeko. Eta 3 urtez Eusko Jaurlaritza bezalako erakunde batek, ez eman izana txosten hori familiarrei, zergaitik horren atzetik ere badago? Zergatik, ez, ez dakitzea arrazoi eman dituzten, edo nola justifikatu duten, ez? Baina memoria epatu du Maialenek ere, eta memoria errena daukagu. Eta memoria erren bat ez da nahikoa ibiltzeko, aurrera joaten ibiltzeko, ez da? Aberrazio handiak ikusi ditugu memoriaren zentrotik hasita, eta orduan osatu nahi da memoria partzial bat, eta ez da hori asuntoa. Ez du balio, ez da nahikoa. Memoria gogorra da, zaila da, mina ematen du, gustatzen ez zaizkigun gauzak gogora ekarri nahi ditugu, guk ere gaizkien ditugu gauzak, bestekien dituztenak, ariketa zaila da. Ez da ondo gelditzeko historia bat. Ez da ondo gelditzeko inor, ez da ondo geldituko memoria ariketa zintzo bat eginda. Baina bai zor diogu herriari eta etorkizunari, ez? Eta orduan, gauzak egiten ditugun bitartean, agrabioak dauden bitartean, oso zaila izango da memoria horrek zerbaitetarako balio izatea. Edo balioko du oso modu lokalean. Baina gizarte bezala behar dugun benetako memoriaren eraikuntza hori erren edukitzen jarraitzen dugu. Eta hor zintzotasuna falta zaigu esan bezala oso gogorra eta zaila den ariketa bat egiteko. Eta beti nahi dugu
memoriaren argazkian besteak baino beto gelditu. Beti nahi guk ondo gelditu eta besteak gaizki, eta hor ariketa zintzuago bat egin marko dugu. Ez da, argazkiak agian albo batera utzi, eta honekin hemen utzi behar dugu solasaldia esaten didatenez, mi esker, bioi gaur gurean izatearren, eta jarraian eguneko albistekin bueltatuko gara. Bueno, gu iztilu taldea eta biharamuna ardatzatean azken laneko biharamuna bideoklipe ikusteagon behatzea ikuste. Horre!